Da gordetako zanien, zelan bandu nuabien, hilkeko, tobetan nabilekuen, amamak esan duan, damazo horrez, gizun horrez, trateuzua. Gizun horrek esan txete, zeurileko zuetan eta zeu konpuntu. Orduan, amama, ez zeunde, ero amistadi jekan alkatiaz, orduan, sasoien alkatie, abainoko alkatie zana. Zeran zuen alkatie, Sotero. Sotero badaia. Da soteroana baserrile, solo zabalera, presentu zuen. Da sotero konto bizitzen, zer egoeratan gau. Da sotero izan, egon zerimo, ez da gizue, zerako marroi edo zuen. Da orduen, gelditu zozen gero, Emilio Esterretxeagaz idazkariz ez da. Da horren artien, erabakizoian, porque Jaime horrek, amama izatetzera, ni barku ekoeteko presna. Barkun bat egon zintuan horri txosuen ero, Bilboen guruen, da arakoeteko presau. Preso ara kartzela arakoeteko prestauela. Da orduen, erabakizoian, kotzen baten, seguramente kotzi izango zuen honena, zelan dut, txingetutzina... Angulona, seguramente kotzi angulona izango zuen, da mutzatzera, presentu zuzen, honek, zelan dut, Sotero eta Emilio, kotzi horraz. Da, esan bizitxian Jaime horre, Jaime, zure bile datoz hemen barkure egoteko. Da mama esan bizitxian, Sotero esan bizitxian, Jaime esan bizitxian, Anselma, traidore dero, zena esatok, Traizinio ioz. Traizinio bat eustezut, eta entrega hori ustezut. Da ez, honek esan izuaz, da honek elekunera erungoie. Dorduen, jatua benien, amama konta izuan Sotero, ez dut zidan, danok ez dituzek anaizakoa, egoari tranqui. Alba izu, pasauku barku. Da, hoitzen bizintuen, sartu kotzien, da, izera bataz edo, kubultze gorriz edo danalakue jarri, da, kontrol guztize pasau, da, Jaime hori barkure pasau ziren.